Marko, Emilio nire adiskidea. Tira, ze moduz aurpegiko kolpe hori? Ez dit minik ematen. Posten naiz. Zure adinekoa nintzela ni ere lagunekin borrokan aritzen nintzen. Ruggierorekin adibidez. Ni baino altu eta sendoagoa zen. Eta masailan jotzen ninduenean, 3 egun ematen nituen janezinik. Ai! Minduzu orain? Ez dut. Esan dizut ez dudala minik. Ez dut nahi gehiago. Ez duzu goserik? Gero egingo dut harrikoa, banoa. Eskolara baino lehen Emilio ikusi nahi dut. Emilio? Ah, bai, badakit norden. Zurekin etorri zen behin, zu baino zaharragoa da, ezta? Esan nizu, maila berean gaude, baina ni baino 3 urte zaharragoa da. Bai, aztuta neukan, gaixorik dago ala. Uste dut baietz, agur? Egon pixka batean. Marko, espero baino diru gehiago irabazi dut. Ez da asko baina nahi baduzu zerbait erosiko dizut. Lehengo egunean esan zenuen, ez dakit ze behar zenuela. Ez dut ezer nahi, itzali argia joan baino lehen. Ez dakit zer duen, atzokoagatik haserre egongo da oraindik. Emilio, ni naiz, Marko Rossi, zabaldu mesedez. Zabaldu, Bernardo, Marko naiz, zer moduz dago Emilio? Bakarrik zatoz? Bai, noski. Emilio ohean dago, gaixoritago oraindik. Haren berri jakitera etorri naiz, esaiozu mesedez. Gero esango diot. Ezin dut ikusi? Esan dizut ohean dagoela. Orduan, larri dago. Gero arte. Bernardo! Bernardo, nortzen? Ez zain kobratzailea, ama. Lasai, Marko zen Emilioren laguna. Baina Emilio eskolan dago, ez da? Bai, jakina eskolan dagoena. Eta zu zergatik etzoaz ba, ni ondo nago. Guazen barrura. Oraindik ez da ordua. Marko! So! Emilio! Aspaldian ez zaitut ikusi. Posten naiz osasuntxu ikusteaz. Badakit anaia defendatu zenuela, mil Ez zen esker. ezer izan. Zure gurdira igo naiteke? Bai horixe, igo, eskolara zoaz? Zeru honek amarekin txangoa egin genuen eguna gogorarazten dit. Lan bila zabiltzela esan didate. Bai, lan egiteko gauza naizela jakin dezaten denek. Baina zu gaita duzu, ez duzunik bezala inola ere lan egin beharrik. Lanak ez du aitarekin zer ikusirik. Zure ama Argentinan dago, eta haren utxa sentitzen duzu, ez da, Marko? Egunen batean haren bila joango naiz. Eta aitatan aia lanean badabiltzan, ni zergatik ez. Lanen bat aurkituko banu laguntzeko. Nik badakit non dagoen zuretzako lana. Benetan diozu? Eguerdireko baino ez da, horregatik enuen neukartu. Mesedez, Emilio, eraman nazazu oraintxe. Zeri egiten diozu barre? Ordu honetan ume guztiak eskolan daude, eta gu biok begira.
Zer gertatzen da? Ez lasai ez errez. Arre! Badoa, hartu dut! Ongi, Badoa, hartu dut! ongi, Badoa, hartu dut! ongi, Badoa, hartu dut! ongi, Badoa, hartu dut! Badoa, hartu dut! ongi, Badoa, hartu dut! ongi, Badoa, hartu dut! ongi. Badoa, hartu dut! Ai, Badoa, ai. hartu dut! Min hartu duzu? Ez da zer izan. Badoa, hartu dut! Badoa, hartu dut! Tira, amaitu dugu! Ederki, Emilio, libre bilar arte. Zoragarria! Guazen, Marko. Bai, bai. Hau beroa. Arre! Begira, hemen da. Hemen? Dotore egizoaz. Abai? Aurrera, sartu buru atente. Buru atente. Egun on, Giroti jauna, nita zoroitzen zara? Emilio naiz, behin lan eskaini zenidan. Eta orain zer nahi duzu ba? Ba, begira, lan egin nahi duen lagun bat daukat, eta zutaz hitz egin diot, mutiko zintzoa da. Zuk ez zenuen lana nahi izan eta orain lagun bat dakartzu, eh? 50 botila krotxi jaunaretzat. Axola espadizu nire adiskidea aurkeztuko dizut, Giroti jauna. Gogoko izango duzu. Eta non dago ba? Hemen nago, Marko Rossi dut izena. Zer modu zaude? Oraindik ere laguntzailea behar baduzu, zergatik ez duzu Marko hartzen. Bai, bai, mesedez, lana behar dut. Oso txikia da. Emaiozu lana, Giroti jauna. Bai, mesedez. Ezin dut. Zer? Zergatik ez. Oso lan fina da hau eta etengabeko arreta behar da ondo egiteko. Hobe duzu beste gauzaren bat bilatzea mutiko. Marko kosondo egin dezake, benetan diotsut. Uste duzu txikia naizelako laster nekatuko naizela? Zer egin behar da, botila garbitu, ez da? Bai. Hartuko alduzu egiteko gai dela erakusten badu, Zer diozu? Era bat ziur nago ezingo duela. Niretzat ere zaila da, pentsa berarentzat. Indarra badu, ederki ari da. Pentsatu baino beto, ez da? Ez zaio zaila gertatuko lana topatzea. Egon pixka batean. Zatoz nirekin obrara, gaur bertan hitz egingo dut enkargatuarekin. Tira itxoin behar bada neukartuko dut. Begira zen garbi utzi ditudan. Konforme, zeuretza da lana, Marko Rossi. Oso ondo egin duzu, onartu beharra daukat. Benetan! Egun batzuk egingo dituzu ikasten. Nahi baduzu gaur arratsaldean azaitezke. Biba! Biba! Lana lortu dut! Mil esker, Emilio. Zorionak, Marko, zeurea da. Orduan ados, arratsaldean hasiko naiz. Ondo, eta ezaztu gero oraingoz proban zaudela. Aleginduko zara, ezta? Bai, Giroti jauna. Emilio, oso ona izan zara, mil esker. Orain joan beharra daukat. Gero arte, Giroti jauna. Ai! Marko! Ez dut minik hartu kolpetxoa baino ez da izan. Agur, Emilio! Egon, Marko! Nasi samarra ematen du mutiko txorrek. Ez dakit ondo egin dudan hemen lanean hartuz. Zaude lasai, fidatzekoa da. Oh, nire gurdia! Arre, zaldia! Marko, erotu altzara, itxarri dazu! Ai, ba, egia da. Pozaren pozez, ez dakizu
Dakizu zer egiten duzun ere. Erabilera askotako laban zoragarria. Latak irekitzekoa, kortxoak kentzekoa, hartaziak. Horixe, mapa bat. Nola etzait lehenago bururatu? Italia, India, Argentina. Kaixo, Amedio. Oso berandu nator, baina gaur primeran atera zait dena. Naiz eskolara joan, baina lana lortu dut. Ja, aitak ez du jakin behar bestela haserre bizian jarriko da. Guazen, Amedio! Marko, Etorri zara, aita. Erosketa egitera noa. Esan Katerinari egur pixka bat emateko. tira, gero emango diot. Dirudien ez goizian baino alaiago dago. Etorri naiz, ustazu. Neuk egingo dut, aita. Berdin dio, Marko. Begira, oparia zuretzat. Zer? Oparia niretzat? Ardo on bat edan behar duzu noizean behin gogorlan egiten duzuta. Mil esker, ideia bikaina. Gauza bereziren bat gertatu alda gaur eskolan. Ez, betikoa. Goizekoagatik barkatuko didazu, aita. Marko, Hastak irten utxa izan naiz benetan, eta atzo ere bai. uste dut neurea izan dela errua eta ez zurea. Egon, prestatzen lagunduko dizut. Ama tristetu egingo litzateke sesioan gabiltzala jakingo balu. Marko, tira, uz dezagun hori, sorpresa ederra daukat zuretzat. Zer? Sorpresa niretzat? Bai, begiratu hormara, ea gustatzen zaizun. Nora? Horra? Zer diozu? Asmatu egingo nuela espero dut. Mapa bat. Ea aurkitzen dudan non dagoen ama. Orduan gustuko duzu? Ego Amerika? Argentina! Ai, Argentina. Eta hemen dago Brasil, Amedio jaio zen lekua. Eta hemen bizi garago, beti amarengan pentsatzen. Ama gugandik hain urrun, eta hain gertu. Ez da, Marko? Aitatxo. Mil esker, mil esker, aitatxo. Mil esker. Izugarri posten hau oparia horren beste gustatu izanak. Eta orain ama eta Toniogatik egingo dugu topa, ez da? Bai, konforme. Nahi duzu? Bai, pizkatxo bat. Ez horren beste. Tira ba, topa ama eta Toniogatik. Guztiok berriro elkarrekin egon gaitezen, topa. Topa. Orain badakit oker nengoela. Gaizki egin nuen zu ume bat bezala tratatu zintudanean. Ez dio
axola, aita. Ez gaitezen sekula berriro haserretu. Horrela lan egiten baldin baduzu, leher eginda amaituko duzu. Ez kaskatu, nien aiz sekula ere nekatzen. Entzun, biren lana egiten duzu egia da. Gehiegi behar bada zeure adinerako. Giroti jauna, enazazume bat bezala tratatu. Ondo dakit zer egiteko gauza naizen. Posten nauzuk horren beste lan egiteak, baina... Bekira, mutiko. Garrantzitsua da astiroago egitea, bestela egun batzuk barru lur jota egongo zara. Ba orain ikusiko duzu, jauna. Begira zer egin dezakedan. Kontuz! Oh! Kontuz! Nahikoa da, utzitzazu lurrean! Kontuz, kontuz! Hementxe utziko ditut? Utzitzazu lurrean kontuan dizmesedez, Marko! Ikusi alduzu. Konbentzitu zaitut, Giroti jauna? Ero alakoa, kasak launaka eraman beharrean zergatik ez dituzu binaka eramaten, botilak hautsiko dituzu! Giroti jauna. Berriro egiten baduzu larrutu egingo zaitut, ez dudarik egin gero! Sentitzen dut. Tira, ondo da, orain jarraitu lanean. Bai! Lur jota usten hau. Baina langile fina da. Emiliok mutiko zintzoa ekarri dit. Agur, bihar arte, Giroti jauna. Etxean naiz, Amedio, bakarrik sentitu zara? Hau ekarri dizut, aita ez da oraindik itzuli? Sentitzen dut, Amedio, oso nekatuta nago. Aita itzuli arte pixka batetzan egingo naiz. Utziko didazu? Argentina. Ama, laster zure bila joango naiz. Bihar portura joan behar dut Gina Andrea ikustera. Lanon bat dudala esan behar diot. Izugarri postuko da. Amedio, oso nekatuta nago. Beharra nik pentsatu baino askoz gogorragoa da. Lepotik ikasi dut benetan. Berandu zatoz, Pietro. Eta nekatuta ematen duzu. Bai, lan handia izan dut gaur arratsaldean. Salda ederra prestatu dut zure semearentzat. Katiluka da eraman dio tarzezan, baina lozorroan aurkitu dut gizajoa. Bai, oso nekatuta ikusten dut azken bolada honetan. Horrek kezkatzen nau. Bai,
Laguntzarik behar batuzu. Hemen naukazu, Pietro. Mil esker. Mai gainean utzi dut salda. Mil esker, oso ona zara, Katerina. Marko. Ez duzu ezer jan, ez da, seme? Tori, Katerinako josalda katiluka da hau ekarri du zuretzat. Ni bai ergela, etzan eta sekolo geratu naiz. Ez, altxatu, afaria presdakoenean deituko dizut. Tori. Ez kezkatu, neuk egingo dut afaria. Marko. Afaria laster egongo da, aita. Arrain izugarri gozoa erosi dut. Mutiko zoragarria da, ez da, Ana.